Ni Peio Goikoetxea Goioana naz, Ermutik nator eta 28 urte ditut. Egia esan, ni baserri izan bizi izan az beti da asko kostau jatan ez, kalera urtetxia da 18 urtekin hasi nintzen kalera urtetzen lagunekin. Eta egia da, hasi nintzala jora botatzen, baina ez naz izan asko urtetxekua. Nire entrenamendutan isagunero saiatzen az taldekideekin urtetzen, ez? Bai Mikel Iturria, Mikel Alonso gertu bizi dira oin, bai Jokin Aranburu bai, eta batakin ez bada bestiakin azkenian entrenamenduak moldatu aldauz, eta behintzat hori kafia batera botatzen dugu. Kafian parada isa sagraua da, guretzako. Bizikletakin ere oroitzapen politxena edo da zelan junazen, hasten, ez? Txikitan txirrindulari profesional izan nahi neban, da zelan junazen pausuz pausu hori lortzen, da batez be amateur mailan Portugalgo itzuliko etapa bat irabazi neban, eta hor konturatu nintzen pixkat, ez nazain txarra, ez? Igual lortu aldot profesional izaten. Lezinoakin gertatzen dana da asko entrenatu duzula, ez? Ondo zauzela normalian korritzeko da egun batetik bestera dan aldatzen jatzu, ez? Zauze, karrera batera juteko asmuakin da batian etxian geratu jasa, ez behin barik, taldekideak ikusten dozuz korritzen, da zu behen bidiza kasu ez korritzeko, baina badakizu plazo batzuk bete bia diala berriro martxan egoteko, da momentu horrek bastante zaila dira egoteko.